lehenengo urtian, maiatzaren 14. egunian, Orioko herriko barraren aurrian, balia agertu zan behatzik aldian. Handia bazan ere azkarra ibilian, bueltakan zebilen joan da etorrian, ondarra harrotuaz murgiligarian, zorriak zeuzkan eta haiek botan aian. Ikusi zuten ian ala zebilela, beriala joan ziran treineruen bila, arpoita dinamitak eta sokabila, aguroek hartzeko etzan jende hila. Postreñero joan ziran patroi banarekin, mutil bizkor bikainak guztizonarekin, Manuel Olaizola eta Loidirekin, Uranga Atxaga eta Manterolarekin. Baliak egindako saltota marruak, ziran izugarri eta ikaratzekuak, atzera egin gabeango arriskuak, arkoiakin hil zuten antziran handuak. Txalupak jiran da erdian balian, gizonek egin zuten bainaiko pelian, ikusi zuten ian ila edo itoa, lehorretik bazan bibata txaluan. Gerrilla marlodi, bustan palak lauzabal, albuetan palak bi, Espainetan bizarrak beste hilera bi, Horraziak bezera inzeuzkan ederki. Gorpuz ezan 1.000 arruan, beste 200 mingainda tripa barruak, gutxi janaz etzegon bat ere galdua, tinako 6 pesetan izan zen saldua. Jarri detegilaren alden, aborrela ez bada jendiari galden, bihotz ez posturikan atsegintxo gaude, gora gorillo tarrak
esan beldur gabe.